Ba, 20 erabiltzet Facebook bezala gehien bat argazki partekatzeko, argazkilaritza asko gustatzen zait eta bai, gehien bat argazki partekatzeko. Lagunakin taulare bai hitz egitez, baino gehien bat lagunakin hitz egiteko gehiago erabiltzet WhatsApp. Ba, lagunekin gelditzeko eta argazki igotzeko. Erabiltza Gmaila. Eta 20ekin eta aurten hasi naiz, ez dakit lagunekin gelditzeko eta beste zertako. Zer gertatuko litzateke 20eko ez barzela? Ba, ez nuen nahi beste jende ezautuko, eta, lagunakin gutxo hitzen, bai. WhatsAppetik hitz egiteko, baina 20a diferentea. Ba, Facebook nola atzerri nona izen nahiko lagun frantsesak eta Amerikako lagunak eta behaiek 20 ez du ezautzen. Orduan behaiekin komunikatzeko eta gehien bat Facebook erabiltzen. Ba, Twitter tresna interesgarria iritsi zait, gaur egungo albistetaz eta kontutaz enteatzeko asko balio dut. Ikusten duzu, erabateko zentzua du. Sozialak gara izanez, alaxe erakusten du sareon erabilerak. Komunikatzeko, partekatzeko beharra daukagu. Berdin da, ingurua aurrez aurrekoa den edo virtuala den. Baina zergatik uste duzu erakartzen dituztela hainbeste sare sozialek? Jarraitzeko sakatu hurrengoa botoia.